Tolosako udalaren likidazioaren berri izan dugun hontan, likidazioaren zenbait datu eta likidazioaren emaitzaren ondorioz proposatu nahi dien proiektu berriak aurkeztea gatozkizue. 2015 urteko aurrekontu emaitza positiboa izan da, diru sarrerak handiagoak izan dira, 2,5 milioi euroko aurrekontu emaitza izan dute, eta emaitza hori ikusita zenbait hausnarketa helarazi nahi dizkiegu herritarrei. Aurtengoan emaitza positibo hau kezkaz begiratzen diogu emaitza positibo honi, azken batean proiektuak gauzatu ez direlako atera delako aurrekontu emaitza positiboa. 2015ko aurrekontuak burutzerako garaian herritarrekin prozesu parte hartzaile bat burutu genuen, eta hor herritarrekin erabakitako zenbait proiektu ez dira gauzatu, merkataritza sailarena. Bere momentuan, Tolosak badakigu Tolosan merkataritza txikiak duen garrantzia. 2015ko aurrekontuak egin genituenean, 2 proiektu handi jarri genituen martxan, alde batetik belaunaldi aldaketako eta bestea lokal itxiak berreskuratu eta eskaparate moduan martxan jartzeko gune biziakena, eta horiek ere gelditu egin ziren bere momentuan, ez dira gauzatu eta horrek emaitza daukagun emaitza ekartzea bultzatu du. Tolosa hobetzea nahi dugu eta hainbat proposamen egin diogu udal egingo taldeari eta ja erregistratu ditugu udaletxean. Batetik, herritarrek aurrekontu parte hartzaileen bidez 2015erako aukeratu zituzten proiektu horiek martxan jartzea eta horretara ez dituta zegoen diruak erabiltzea, esaterako Biriko gunea, edo Arabur jauregien proiektuan, edo aldezarreko autokonpastatzeko etxolan, ezta? Eta bestetik, merkataritzan erabili gabe gelditu ziren diru horiek ere erabiltzea proposatzen digu udalari. Batetik, belaunaldi aldaketarako proiektuetan eta gune biziak delako proiektuetan. Eta hortaz aparte, baditugu beste 2 proposamen importante, horietako bat Nafarroa hiribidearen urbanizazioa igual arazo izan liteke urte bakarrean egitea, proposatzen dugu urte bakarrean ezin bada 2 urtetan 2 ekitalditan egiteko proiektu hori eta martxan jartzeko. Eta azkenik hemen gauden Berdura plaza honetan nolabait aktuazio bat egitea eskatzen dio gobernuari. Garai orain dela urte pare bat, kale nagusian egin zen bezala, bertako dendak bizi berritzeko martxan jarri zen proiektuaren moduko bat, hementxe Berdura plazan martxan jartzea, eta Berdura plazan itxita dauden negozioak eta dendak iriki eta negozio eta merkataritza gune honetan indartzea proposatzen dugu.